Bueno, ba, egunon guztioi, orain euskaraz azalduko dizkizuegu osteguneko osoko bilkurara eramango ditugun proposamenak. LGTB, harrotasunaren nazioarteko eguna ospatzen den hilean, Bilboko lesbiana, gay, bisexual, transgenero, queer eta intersexualen kolektiboaren errealitateen diagnostikoa eskatuko dugu. Diagnostiko hori, implikatutako gizarte zibilaren parte hartzearekin eta adostasunarekin egitea ezinbestekoa ikusten dugu. Kolektiboaren premiak Bilbon zeintzuk diren identifikatu ahal izateko, beti ere hainbat eremuetatik begiratuta, hala nola hezkuntza, lana edo gizartearen eremuetatik besteak beste. LGTBQ plus pertsonen ahotsa entzunarazi behar dugu. Sexu eta genero anistasuna defendatu behar dugu eta aldi berean homofobia eta transfobia salatu behar ditugu. Gure erantzunkizuna da diskriminazio mota guztiei aurre egitea eta benetan librea eta berdintasunezkoa izango den hiri bat lortzea. Bestalde, trenbidearen ego saiesbidearen afektazioa gure udalerrian eta abiadura handiko trenarekiko konektagarritasunari buruzko proposamen bat aurkeztuko dugu. Eusko Jaurlaritzako eta Gobernu Zentralaren arteko akordioaren arabera, trenbidearen ego saiesbidearen obrak bi fasetan egingo dira. Udalberritik uste dugu, akordio horrek ez duela salgaien trafikoaren egungo arazoa konpontzen, are gehiago larriagotu egiten duela. Azpiegitura horren lehenengo fasea martxan jartzen denean, salgai konboiak Olabeaga auzotik hurbil igaroko dira eta udalerriaren hegoaldea Kantalojaseko tuneletik zeharkatu ondoren, La Peña eta Busu auzoetan barrena aire zabaletik igarotzen jarraituko dute Adifen C3 linea erabiliz. Arazo hau konpontzeko uste dugu abiadura handiko trenaren Basauri Bilbo tunela konektatzea posible dela. Salgaien trenen trafikoa ahalbidetzeko eta Basaurik Adifen C3 lineara konektatzeko. Hiri berdeago bat lortzeko asmoarekin, Bilboko baratze ekologikoen ekimenak arautzeko udal ordenantza baten garapena eskatuko dugu. Uste dugu koherentzia handiagoa eman behar zaiola 2015ean abian jarri zen proiektuari bere jatorrizko filosofia herrikoia babestuz. Hau horrela izan dadin, baratze irisgarriak, etxeetatik hurbilekoak eta hirian benetan txertatuak egon beharko lirateke. Horrez gain, elikadura subironatasuna sustatuz, autokontsumorako baliagarri izatea premiazkoa da koalizio honentzat. Gure ustez, honelako toki ekimenek benetako inpaktu globala dute hirian eta klima aldaketaren aurkako borrokaren adierazgarri dira. Laugarren proposamenean, diru sarrerak bermatzeko errentaren kudeaketaren hobekuntza eskatuko dugu premian dagoen pertsona edo familia bat ere ez, kanpo usteko. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzako enplegu sailburuak, Beatriz Artolazabal andereak, DBEren inguruan egindako baieztapenen ezeztatzea bilatzen dugu. Hitzez hitz, honako hau esan zuen, 650 euro kopuru nahikoa da pertsona batek bizitza duin bat eduki dezan. Hau entzunda, gogoratu behar zaio sailburuari, 2016 urtean erosketa saskiak 420 euroko kostua zuela, batez beste, eta etxe bizitza bat alokatzeko batez besteko prezioa, 871 eurokoa zela Euskadi mailan. Bilbon, oindela aste bat aurkeztu zen etxe bizitzaren azterketaren arabera, 900 euroko da alokairua. Gauza korrela, argi dago, 750 euro ez dela nahikoa oinarrizko premiak beteta bizitzeko. Egoera honetan, haserregarria da gobernuko arduradun batek erakutsi duen kontu falta. Honekin argi gelditzen da, Euskal oasitik hain urrun dago errealitate soziala ez dutela ezagutzen. Azkenik, patologia neurologikoak dituzten aurrentzako uretarako terapiako ikastaroak egitea eskatuko dugu. Horrelako gaixotasunak dituzten aurren familiak, terapia hauek eskatzen dituzten arren, gaur egun ez dute arreta egokia jasotzen. Kasu askotan, eritasun minoritarioak direlako. Esan beharra dago, eskuartze terapeutikoek, onura ugari eragiten dituztela, bai maila fisikoan, bai maila psikikoan. Eta horregatik, medikuek, errehabilitatzaileek, neuropediatrek eta fisioterapeutek gomendatu egiten dituztela.
Uretako esku hartzea aur bakoitzaren gaitasunetara egokitzen da, eta aurren konfiantza indartzen da eta komunikazioa ahalbideratzen da. Uretatik kanpo egiten diren tratamendu konbentzionalekin, baino askoz ere modu eraginkorragoan. Hauexek dira ostegun honetan aurkeztuko ditugun proposamenak, ez dakit galderarik edo badaukazuen, alguna pregunta...